bereziki elkartu gara, ba, aurten bai pandemian zehar eta bai pandemia eta gero egonda kriston polizia pila bat gure auzoan eta betidanik egon dire fabrika ba, como punto de mira bezala ipintzen eta azkenian beti egon dire notiziak auzoaren inguruan edo gertatutako gauzen inguruan auzoarekiko beti izan da, auzoa dala Donostiko parterik degradatuena. Soilik lapurrak eta bioladoreak eta jonkiak bizi direla gure auzoan eta gure bizimodua eta ba, egiten duguna gure bizitzekin soilik dala hori, ez? Como kriminal, gauza kriminalak eitzia. Eta gaur juntatu gara batez be, como informazio hori guztia gaitzesteko, ez dalako errealitate bat, ez dalako gure errealitatea, gure auzora etortzen da polizia beti, ez dago inoiz araurik edo ez digute inoiz como zertan dabilen como asaltzen eta azkenean beti amaitzen gara, osea beti amaitzen dugu kriminalizatuta eta azako peña estropia, osea kentzen diote pasaportea eta behartzen dute bai como pasaporte barik bizitzera edo bai esklabitazioa sufritzera, ez? Eta azkenean inorrez da ikus, osea como inorrez da ikusten hemen gertatzen dana eta horregaitik juntatu gara gaur hemen, ez? Bai, bagaude, Peña Zuria bizitzen okupa moduan auzoan, baina gurekiko inoiz ez da ezer gertatu eta larria iruditzen zaigu soilik como peña inmigrantiari gertatzen zaiola, osea gertatzen zaiola hau, ez? Osea como oso debate intentsoa iruditzen zaigu. Thank you.